Gero euskaraz eraiki nahi badugu hezkuntza munduan, eskolara joaterik izan ez dutelako, euskararen erabileran atzerakada nabarmena izateko arriskuan egon diren ikasleak berreskuratzeaz gain, lehendik ere euskararen normalizazioan genuen egoera kezkagarriari ere buelta eman behar dio. Ez da izango lan makala. Euskarak zentralitatea berreskuratu behar du hezkuntzan. Etorri berriak euskaratik eta euskaraz integratzeko eta bertokoen euskararen erabilera eta kalitatea hobetzeko. Orain, inoiz baino gehiago, elkarlanaren beharra izango dugu. Hezkuntzak ezinbesteko eragilea izan behar du euskara eta euskal kultura zabaltzeko. Eta euskararen munduak eta euskal kulturak hezkuntza komunitate osora iristeko bide berriak aztertzen lagundu behar digu. Bereziki, etxean euskararik ez duten familiengana iristeko. Horregatik, geroa euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu. Elkar hartuz eta elkar zainduz.